Uxu eta Paulen emonaldixaz begozatu du, agurtu ditugu, eta hemen daukagu gaur, azken aurreko txandan, dantza itxia tokau jakon bikotia. Maider Aginaga eta Iker Belintxon. Lesoarrak, aurrera eta txalo bero batzuei. Maider eta Ikerrek, arnasa pixkat hartzen, harin-harinerako, eta noski, urrengo bikotia azkena da, eta prest ditugu haintxe. Beraz, oin, prest ja bikote, aurreran edo zuenian. Animo!